Kasu honetan, laubeko azterketan, definizio eremua kalkulatzeko funtzioak ziren hauek. Lehenengoa, zatiketa bat, gogoratu zatiketetan ezin dena gertatu da izendatzailean 0 bat agertzea. Zati 0 ezin da egin. Orduan, zer egin behar dugu? Kalkulatu nori dan 0 izendatzailea. Bueno, horretarako, ekuazio hau planteatzen dugu. 2x gehi bi berdin 0. Askatzen dugu, kontuz askatzerakoan hemen, zeakaz tonto asko egiten dira. Dira dituzue, ditugu, ditu, bereziki dituzue. Eta orduan, puntu hau, ez dago definizio eremuan, izendatzailea 0 egiten darako. Beraz, zein da bere funtzionen definizio eremua? Ba, erre guztia, erre osoa, ken, minus bi eren. Non dago beste izendatzaile bat? Hemen. Bai? Izendatzailean, dagoena, bi ekiz karratu gehi bostekiz, ba, amentxe, askatuko dugu berdin 0, biderkai komuna tarata bi ekuazio bi bali urtengo dira, bat hau, eta kontuz hemen askatzerakoan, minus bost biren. Tarduan, bi balio hauetan, ekisa danian 0 edo minus bi bosten, bierdi funtzio honek ez toko zentzutik, ez da zati 0 geratzen danako. Beraz, definizio eremua izango da, erreken, minus bi bost, minus bost biren, minus bost erdi, eta 0. Beste, bigarren kasua, definizio eremuaren barruan, dira erroak. Erro karratuak edo erro lau erroak, osea erro bikoitiak, berretzaile bikoiti, errotzaile bikoiti daukaten erroak. Kasu honetan dago erro karratu bat. Bueno, erro karratu baten kasuan bere barruan dagoena ezin da negatibo izan. Hau da, ez dauko zentzurik, zentzu errealik erro baten barruan zenbaki negatibo bat agertzea, ezin da kalkulatu. Vale? Funtzio hau, funtzio erreal bat denez, balio erreala bakarrik kontutan izango ditu. Orduan, jo behar dugu topatzera noiz dan hau negatibo, noiz dan positibo eta noiz dan 0. Horretarako, berdin 0 egiten dugu. Berdin 0 askatzerakoan, kontuz hemen, plus minus bat, eta marra baten, minus bat eta bat markatuko dugu. Gero zer ditu dugu? Ba, balioan, hamengo balio bana hartuta, tarte bakoitzeko balio bana hartuta, barruan geratzen dan balioaren zeinua ipiniko dugu. Hau da, minus bi danian, ba, lauken bat iru, plus denez plus, 0 danian, minus bat geratzen da minus, eta iru danian adibidez, ba, geratzen da berriru, positibo plus. Zeintzuk, bueno, gogoratu hau ere, barruan dagoena parabola bat denez, ekizkarratu denez, parabola hau ekizkarratu positibo denez, itxura, olako itxura dokonez, ba, ikurrak izango dira, plus, minus, plus. Vale? Hau ere, posible izango zen jartzea, kalkulatzeko ikurrak. Tarun zein da definizio eremua? Ba, markata dagoen zatia, hau da, minus infinitotik minus batera, itxita, kortxete, bil batetik infinitora. Eukizan dugu beste erro bat, eta gorren kasuan, baina kasu honetan hiru erro da. Claro, hiru erro batek ez dauko arazorik, beti alda kalkulatu. Beraz, definizio eremuan, esan behar duguna dela, definizio eremua dela, R, automatikoki. Bueno, eta eren kasuan, azkenengo ariketan, agertzen da, erro karratu bat, izendatzailean. Beraz, gauza biak batera. Bueno, erro karratua daukagunez, barruan dagoena ezin denez negatibo izan, prozeso berdina. Egiten dugu berdin 0, berdin 0 ekuazioetatik ataratzen ditugu bi balio, eta bi balio horiek marra baten ipintzen ditugu. Minus 3 eta 7. Kalkulatuko ditugu ikurrak nolakoa diren hemen. Bai, parabola x kuadro denez positibo, gori bera da, da plus, minus, plus, edo balio bat hartuz talde bakoitzeko, tarte bakoitzeko, eta ordeztuz hemen. Azkuntua gara da, plus, minus, plus. Beraz, ze zati hartu behar dugu? Plusak. Barrukoa erro baten barruan dagoena positibo izan behar dago. Bueno, beraz, erroa kalkulatu izateko 0 ere izan, alde izan. Baina, izendatzailean dagoenez, zer egingo dugu? Konprobatuko dugu, ea, minus 3 eta 7an, izendatzailea 0 egiten dan edo ez.
minusiuta zazpian, ordezterakoan amen, emoten dau 0, erro 0, 0 denez, zeo zer zati 0, amen dago arazo bat. Beraz, minusiuta zazpi, ez dira sartzen definizio eremuan ere. Beraz, definizio eremuan zein da, minus infinitotik minus irura, idekia, hau parentesia, zazpi infinito.